Eskarak eta galderarik balagoz. Bueno, pues son dos líneas y va a ser así más rápido. En solidaridad con el pueblo de Cataluña y su derecho a decidir, y ante la jornada consultiva del 9 de noviembre, solicitamos la colocación de la enseña nacional catalana en un lugar visible de este ayuntamiento, que podía ser desde la víspera de dicha jornada y durante la misma. Este es el ruego que hacemos desde Bildu para que así se haga. Bai, Fernand, ohikoa denez okerez banau, udaletxe honetan ipinten diren bai ikurrak, bai pankarta, bai dana dalakoa, normalean beti alderdi guztion tarten erabaki izan da, edo behintzat gehiengoz. Eta nik ez dut gure hau nire erabaki izatea inolaz ere. Ni esango nintzen politikoki hau desango laikela, baina nik uste dut udaletxe honetan, denona dan udaletxe honetan, danok edo bintzat gehiengoz adosango barko ginetekela kontoneaz. Eta ez dakin noiz ipinteko esan dozu, bederatzean. 8 eta bederatzean. El 9, eso es el 8. Bai, nik ez dakit, Fernando, holan bote prontoan hemen esan da, aldez aurretik horren gainai berbain barik ez bozera maien batzarrean ez inun ere, ez dakit zer esan, Fernando. Ni ados egon da, pertsonalki eta ez deko inolako problemarik esateko. Baina nik guztot gauzak bihar bada bestera batera egin behar direla, eta bozera maien batzarrati pasatu, esateko hau orkestuko dala, hau proposatuko dala, esan eskero berriro esango dutxu, ni ados egon nagoela, baina, nik guztot bozera maien batzarren dala, bozera maien batzarra horretan hau beti komenta egiten dala, eta naturaltasunez, batzuen guztoko izani, beste batzutan ez, baina naturaltasunez, eta bueno, batzara hori atzuk egin duen. Eskaera bat da, hemendik egun horretara hitz egin aldu danon artean. Inolako problemarik ez. Ez da zuek erabaki bat hartzeko, baizik eta mai gainean jartzeko, eta hitz egin behar bada, hitz egingo da. Ez da problemarik hitz behar baiteko, inolaz ere sekulan ez da problemarik egoten, baina dino, plenora erun eskero, eta plenoan ez da bai eskero, eta gu adoz egon da, bada erakunde bat, organo bat, edo batzorde bat, hori lantzen dagoena, astia dago hitz egiteko. Baina ez da problemarik, ulen honetan bepera behin daiku alderdi politiko honen tartean. Zelan ez. Alcalde, está hecha la propuesta. Hacer un pequeño comentario al respecto. Estás tú. Hombre, Fernando, sisplau, a más, como dirían, ¿no? En fin, yo creo que Cataluña ha extendido sus países catalanes, pero ya llega hasta aquí todavía, no creo. Bueno, salvo que alguien me diga lo contrario. De todas maneras, la solidaridad, bien entendida, empieza por uno mismo, No sé, me parece, bueno, es una medida que se ha planteado en otros ayuntamientos como Durango y demás, y me parece ya un exceso, como dirían los franceses, me vais a perdonar la pedantería, una boutade, una locura, ¿no? Una broma. Pero bueno, quiero que conste mi opinión desde aquí y probablemente lo extenderé más en su momento. Pero bueno, sin más, con cariño. Sí, bueno, cariño, pues estamos en convivencia aquí, así que tenemos, desde que empezamos hace 4 años, hemos empezado la relación. No, estamos hablando de otra cosa, y es en la profundización democrática hoy tan necesaria. En cuanto al procedimiento, no lo comento porque, bueno, Enerichi ya lo ha comentado y puede ser ese el camino, ¿no? Pero con este comentario que se está haciendo, este es un elemento de interés, un elemento importante, simplemente lo que es el derecho a decidir como una profundización democrática de este Estado que buena falta le hace, ¿no? En esa línea va la cosa. En cualquier caso, en cuanto al procedimiento, pues bueno, está planteado y si estáis de acuerdo, pues podía ser ese el camino. Alberto, Fernando. Yo por opinar, porque parece que hay que opinar. Primero, el procedimiento, creo recordar que tiene que ser propuesta de acuerdo plenario para todo este tipo de carteles y de banderas ajenas a la que la normativa legal nos obliga, que son las que están colocadas
arriba en el edificio del ayuntamiento. Y en cuanto al fondo, creo que la situación catalana es una situación no para reírse, sino preocupante para el resto de las comunidades y países que formamos España. Y que digo que no es para reírse porque yo creo que el mal ejercicio que han hecho los partidos, por un lado, nacionalistas catalanes y, por otro lado, el Partido Popular, ha llevado a que estemos en una encrucijada de aquí al día 9 y posterior al día 9, porque habrá que saber también regular lo que pase después del día 9. Y aquí lo que tiene que haber es sensatez y diálogo por parte de todos para resolver una problemática que nos preocupa a los socialistas y mucho. Porque, mira, Fernando, has utilizado un término, el derecho a decidir. Nosotros los socialistas creemos que el derecho a decidir en el tema catalán como otros temas es un derecho de todos los españoles y que todos tenemos que decidir, efectivamente. Todos. Y es que ni andano Sí, podemos estar así toda la noche, ¿verdad? Porque realmente son posiciones diferentes. Es el derecho a decidir de un pueblo, como sucedió en Escocia, o no hace falta ni poner el modelo escocés, es simplemente profundizar en la democracia de aquellas personas que tienen una capacidad de decidir. Y esto, desde luego, sí que está muy enraizado con otros temas, incluido la participación y otras cosas, ¿no? Pero, bueno, creo que el tema hay todavía... o puede haber más temas, más comentarios y las posiciones están muy claras. Lo que es importante es ver qué mecanismo se puede seguir, entonces, o cómo hacer para si esta propuesta, aunque ya veo que no contaría con el apoyo del PP ni del PSOE, si esta propuesta, qué camino seguir para si se puede llevar adelante. Esta es nuestra propuesta y nuestro ruego dentro de este contexto de discusión, ¿no? Gerardo, Fernando. Lo que queráis es un modelo que parte desde la legalidad, que no es el caso. La legalidad a veces no es la justicia, Loli. Bueno, creo que el alcalde, siendo parte y teniendo opinión, tiene que mediar, aunque en este caso tiene una opinión que no es nada del medio. Pero bueno, efectivamente eso es una propuesta, la valoraremos. Si es cierto que la colocación de algo en este ayuntamiento siempre ha sido algo extraordinario y algo que ha requerido una mayoría amplia, y tendremos que ver lo que la legislación al respecto nos deja o no nos deja hacer, pero indudablemente iremos comentando estos días esa cuestión. Ondo, galdera gehiagorik? Beste bat. Bueno, galdera asko dira, bale? Botako dut dana, eta antzerkigintzarekin egon den arazoaren inguruan da. Igual, banan hobeto erantzuten juteko, ez da egun astun. Vale. Egia da aste honetan ikastetxetan astekoa zen antzerkigintzarekin ez dakigula zer gertatuko den? Parece. Bueno, sin más. Erantzuko dut nik? Beratzen dut zunik. Uste dut, zer hori dakizula batzordan egon sinalako, Bai. batzorde bertan egon nintzen. Baina ez dakigula zer gertatuko den. Zer gertatuko den? Ez, jarraituko da antzerkigintzarekin, eta, bueno, hori, umeak antzerkigintzan tailarrekin jarraituko da dela. Eta nola jarraituko den? Asmoa da hori bideatu behar dugu, nola egin. Ze azkenengo proposamena, daukaguna azkenengo proposamena uste dut dela kontratuaren era aldatu beharko litzateke. Orduan hori nik uste dut batzorde bertan komentatu egin zen. Ideia da, era batera edo bestera jarraitzea antzerkigintzarekin. Proposatzen da, sesiñoak, uste dut saioak, saio batzuk datorren hilera arte edo azarora arte esaztea, ordan, saioak gutxitu egiten dira eta behar bada posible izango litzateke horrela kontratu barruan sartu. Bestela, bestera bat bilatu beharko genduke. Vale, eske iazko balorazioetan aipatzen zen saio kopurua handitzea gomendatzen zala. Bai. Hala ere, aurrekontu egin zanean, 3 saio merketu egin ziren, osea, 3 saio kendu egin ziren aurrekontua murrizteko. 3 saio eta liberatuaren kontratua erdira bajatu zen. 10 ordutatik 5 ordutara. Udaletxearen aldetik esan hori esan zan, irakasleak esan zuten hori. Gero, aurrekontuan egiterakoan, baloratu izan zan, saio kopuru bera,
eta talde berriei eskaintzea. Eta, aurten bolondrezik ez dagoenez, pertsona bat kontratatzeko. Aurre ikusi zen, iaz 18 talde izan baziren, aurten aurre ikusten zen talde eta ikastetxe berriekin 21 talde, eta 4 ordutan pertsona bat kontratatzea. Urriaren 6an aurkitu ginen, derrepentean Euskara Bilak esaten digula, 25 taldek izena eman dutela programa horretan. Orduan, derrepentean, 4 talde gehiago horiekin, gehitzen da, kopurua, pasatzen da izatera, 18.000 baino euro gehiagotara. Orduan, zer gertatzen da, horretan, administrazio, kontratu eta administrazio publikoetako legeak direla eta, ezin dugu elkarte bateri emon kontratua, baizik eta aldatzen da azerrek esan dauen moduan emoteko modua eta negoziatu batean sartzen gara. Bestalde, zuk aipatu dozuna langileana, bai harritu gintuela, 4 talderekin, 4 ordu astero izatetik, 10 ordu astera izatera. Orduan, zer egin genduan, horren beste alde egonik, eskatu izan genion Euskara Bilari mesedez azaltzeko zer egin behar zauen zein zen langile honen lana. Holan eskatu, Euskara Bilak bialdu egin zigun bere bete beharrak, eta ikusi genduan, 4 talde gehiagorekin, lan 4 ordu astero, baino lan handiagoa behar zuela, baina ez horren besterako, ez 10 ordu astero arte. Guk ez deko konstantzia hori, baina ere, guk deko konstantzia langile horrek 10 ordu lan egingo zituela, baina 5 ordu diferentzia hori Euskara Biak asumituko zuela momentuz, eta baina aurrekontuan hori bajatzeko. Hala ere, egia da 3 saio murriztu zirela, bebai? Barkatu, ez dut txuterantzun. Gero, 18.000 euro horietan sartzeko urriaren 6tik aurrera, ez hasierako... Lehenago. Hasierako aurrekontuan, ez. Hasierako aurrekontuan, ez. Geroago ikusi genduanean 18.000 baino gehiago zirela, orduan bai ikusi genituen bide ezberdinak. Bai Euskara Bilaren aldetik eta guk bide ezberdinak saiatu ginen topatzen. Eta adibidez Euskara Bilak bai esaten ebala, oin diru kopuru bat eurek asumitzea, baina gero datorren urtean aurrekontuan ordaintzea. Hori ez da legala. Beste bide bat, bai kontratu, tema helburu berdinekin egitea. 3. bat berdina izanik eta deitura edo ezberdina izanik. Hori ez da legala. Eta hori ez da inoiz egin udaletxe honetan? Ez dugu esaten legala denik edo, egin den edo ez den egin. Nik esaten dutxut, galdetu egin genduala bere arlora, eta esan zigutela hori ez zutela onartuko. Hori alde batetik. Eta gero bestetik, ez dakitzen izan. Dana den, nik uste dut erantzun egin dala. Nik uste dut, Basauriko familiei eta umei importatzen jakenaia jarraituko dan, edo ez dan jarraituko antzerkigintzarekin. Eta erantzuna... Bai, erantzuna da, baietz. Eta bilatu behar da, nola egin hori, aurrekontua pasatzen bada, 6.000 eurotik 21.000 eurora, bilatu behar da, nola posiblea egin jarraitzeko kontratu... Eta zergaitik ez da planteatu adibidez hitzarmen bat egitea, geuri aldizkariarekin egiten dan bezala? Kontratu txiki bategaz ez delako egiten. Eta hitzarmen bat egiteko, geuri aldizkariak deko diru laguntza izenduna. Hori. Horretarako batzordea joan beharko leike, osoko bilkurara joan beharko leike, eta gauza bera atzeratzen da. Eta lehen erantzun ez dizudana. Guk ere beste aukera bat erabaki genduan, eta aukera horretan,
urriko aukera horretan ja 18.000-tik gorakoa geneukenean, izan zan murriztu genitunean saioak. Eski gure ustez saioak murriztea da programaren kalitatea bajatzea. Eta gu gauz, azkenean beti gauz berdinarekin, murrizketak eta murrizketak. Ezin da bilatu beste aukera. Ez da, ikusi behar zelen egin, ez da saketin murriztu behar, ateratzen da beste kontratu mota bat eta ez da murrizten. Alanda guztiz ere, azaldu genuen, bai batzordean, azaldu genuen, bai Euskara Biari, hau urte honetako gauza izango lekeela. Datorren urtera begira, egingo zala ezberdin. Zergatik, aurten ez genuelako espero, eta azken momentuan heldu zalako 18.000 gorako kontratu hau. Eta aurkitzen gara, hori, berandutu izanarekin. Gehiago ez luzatzearren, gure proposamena izan zen murrizketa hori. Baina, gehiago ez luzatzearren. Baina, gure aldetik, gehiago atzeratze horren saiestea saiatu gara, eta, proposamena ez da bie onartu, Euskara Biak esan dago, berak ez dauela onartzen, eta oin beste bide bat bilatu beharra dekogu. Guk argi utzi nahi duguna da, proiektu hau herri elkarte batetik sortutako proiektu bat izan dela, herri elkarteak aurrera eraman duela 9 urtez, dana oso ondo joan da, ikastetxeak pozik egon dira, ikasleak motibatuta, geroz eta jende gehiago elkartu da proiektu honetara, orduan ez duguna nahi da elkarte honen lana mespresatzea edo albo batera ustea, orduan uste dugu danon artean bilatu behar dela aukerarik edo irtenbiderik onena, eta bai, espero dugula datorren urterako irtenbidea ez izatea proiektu hau privatizatzea. Ze bestela aurre eukiko gaituzue. Ni gauza bat esango dut argi esatearren, ze horren beste datuak emon diren ni guztu desan beharrekoaz dala izan, niri ustez bentsat. Bat, programa honen eguneko egun udala gorrentzen dau, azteko. B, aurtengo aurrekontua izan da iazko berdina eta iazko zerbitzu berdina mantentze nahian, eta aurrekontu horreaz. C, balorazio bat edo beste egin zan, iaz, ez dakiz zelako balorioen zan, baina esan danean askoz aurrekontu altua izango zala, izan da, zerbitzu hasi, baina 3 aste harin hau, 3 aste edo itxe hau. Beraz, hemen, azten bagara deno dema jokeaz jokatzen, edo denok trampaz jokatzen, zerbitzu mantenduko da, hemen, bakotza edan beren egindizunaren jabe, guk, hau da, moduen inbiarrekoa da, pentsatu ezkero eta pentsaten du, programa interesgarria dela, mantendu, naiz eta gora ekonomiko eskaz izan, mantendu eta mantendu egiten da, eta ziurtatu zerbitzu eta ziurtatu egiten da. Oain, jokuaren arauak aldatuzkero alde batez hori gure arazoa ez da. Edozen kasutan, errepikako dut, uste dut 10 minuto dara da kontuneaz, gure borondatea da zerbitzunea segitzea, horren froga aurrekontuan diru hori egoala, ipinita, eta jokuaren arauak egun gitzi harinau aldatu alegintu da. Guk uste dugu arauak ez direla aldatu, udala beti egon dela... Importa aldatu da, eta hori da arauak aldatzea asko gainera. Udalak bazekien programa eratzea eratuko zala? Ezekien, ez. Nola ezekiela? Ezekien. Aurrekontua ez zuen, ezen hor. Edo zen kasutan, galderak egin mesedez. Besterik ez badau, arrazte alde bat pasau. Galdetzen hau? Behin da berriz? Vale, bai. Galderarik edo, bai. Bueno,
sin más, etorri gara Basaurin Bebagarako gonbidapena egiten, jaso duzuen Barkatu, moduan. uste dut izena eta nosan esan behar duzula, uste dut. Vale. Amaia Euskarabiako dinamizatzailea. Etorri gara Basaurin Bebagarako gonbidapena uste dut alderdi politiko guztiek jaso duzuela, parte hartzeko gonbidapena, eta berez etorri gara hori zabaltzera, eta hori begok irakurriko deu gonbidapenarena, baina bai gure dugu sortudan zurrunbilo hau eta gero antzerkigintzaren kontuagaz eta igual lau berba esan horren arira. Orduan, lehenengo nik irakurriko dut eta gero begori itxiko dut, hitza Basaurin Bebagarako gonbitaren kontuagaz. Proiektu arrakastatsua izan da. Abiatu zen momentutik gaur egun arte. Arrakastatsua partaide aldetik eta arrakastatsua lortu duen kontsentsuagatik. Pozik jardun dute irakasleek, pozik jardun dute ikastetxek, pozik jardun du udalak eta pozik jardun du Euskarabiak. Aurten proiektuak izan duen edapena posteko beste arrazoi bat gehiago izan da, noski. Besteak beste lan horretan aritu den langileari esker. 18 talde izatetik 25 talde izatera pasatu gara, herriko ikastetxe guztien parte hartzea bermatuta. Hori ikusita azken egunetan sortu den zurrunbiloak zentzurik ez duela uste dugu. Euskarabiatik borondate politikoa baino ez dugu eskatzen guztiok asebetetzen gaituen proiektu honi bide emateko. Arazo administratiboa bada, bilatu ezazue bideren bat arazo hori konpondu eta gauden ataka honetatik ateratzeko. Orain arteko baldintza berdinetan saioko kopuruak mantenduz eta murrizketari gabe, egon den eskaerari modu positiboan erantzunez. Besterik gabe, Euskarabiako zuzendaritza batzordea. Bueno, erantzuna berdina, murrizketarik ez da egon. Mila bidarrez esan leike, baina murrizketarik ez da egon. Hau da, igazko aurrekontu berdina dau, are gehiago, aurrekontuan jarrita dau. Beraz, esan beharrekoa esan da dau, borondatea da mantentzea zerbitzua eta borondatea aurrekontua da borondatean seinalea. Beraz, aurrekontu berdina mantenduen da. Murrizketarik ez da egon. Oain esan gura duzuna. Ez dutxute erantzungo zen nazartuko zugaz. Ez da baidatzen ez dut uste danik ez momentua ez lekua. Haupa, Bego Larrea, Basaurin Bebagarakoa. Arreazteon, Basaurin Bebagara, herri ekimeneko kideok, udabiltza honetara etorri gara, bertan batu zareten herri ordezkarioi gonbidapena luzatzeko. Jakingo duzuen legez, aurten ere, Euskararen nazioarteko egunean arira, Basaurin Bebagara herri ekimenak motorrak berotzen diardu. Eta herriko bazter guztiak dantzan jartzeko asmoz, antolatu du azaroen 30ean lipdapa. Herriko edozein elkartek, lantegi, norbanakok, ikastetxek edo taldek dauka bertan parte hartzeko tokia eta nola ez, udaleko ordezkariak ere bai. Horregatik, gordi dizuegu abestiaren zati bat azaroen 30erako antolatzen ari garen lipdapean. Herrian eta herrierekin batera ekiteko. Eta euskara poserako eta jolaserako tresna giza ikusteko. Elkarbidertzarako oinarritzat hartzeko. Kikia Monerrizek, bai euskarari zarean banaketaren esandako hitzak gurera ekarriz, euskara denona dela eta gure triguan kolore eta pentsaera guztietarako lekua dagoela sinistea. Euskaltzale guztiok eroso sentitu ahal izango garen espazioak sortzen saiatzea. Biktimismo eta eskortasun guztien gainetik eta oztopo eta eraso guztien azpitik, hizkuntzaren aldeko jarrera irmo, bezain zabala mantentzea. Errealista bezain animosua, kezkatua bezain itxaropentsua. Une hau oso garrantzitsua da euskararen normalizazioari begira. Euskalgintza, sozialaren eta instituzionalaren arteko elkarlana sakontzeko unea dela. Euskararen aldeko akordio soziopolitiko zabalaren unea. Hizkuntza politikak areagotzeko unea. Euskal gizartean erabileraren aldeko dinamikak indartzeko momentua. Euskararen aldeko motivazioa soziala indartu, urrun dauden jente asko euskarara erakartzeko unea. Euskarak bere lurralde osoan behar duen babes politiko-soziala bermatzeko garaia. Aukera historikorren aurrean gaudela uste dugu eta ezin dugu galtzen utzi. Txikitik hasten baita gauzak handiak lortzen. Horretarako ordea, euskaltzale guztiok norabide berean jokatu behar dugu. Hizkuntzaren alde aktibatuta. Beti gogoratuz, egia dela, banatzen gaituena baino dela.
Gogoratu, azaroaren 30ean, lipdapean, itzordua dugula Basauriko euskaldun eta euskaltzale denok. Besterik gabe eta gure gonbitea aintzat hartuko duzuelakoan. Eskerrik asko. Kontu batean guztiz ados euskara denona dela. Besterik ez badau, arratsaldeon bat pasatu.